lan erreformaren kontrako jarrera azaltzera kalera atera gara. Lan erreforma honek prekarietatea betikotzen duelako eta lan erreforma honetan elkarrizketa sozialean adostu den honetan ez dagoelako inolaz ere eskubide berreskuratzerik. Iruditzen zaigu erreforma honen aurka egin behar dela kongresuan, lantokietan eta baita kalean ere. Eta egun hauetan, begirada Madrilen jarria daukagu, Madrilen egun erabakigarriak izango dira, eta zentzu horretan, Euskal Alderdiei eskatzen dieguna da, Euskal Herriko langileen ahotsa izan daitezela kongresuan. Euskal Herriko langileen ahotsa izatea eskatzen diegu, kontutan izan behar delako, elkarrizketa sozialeko akordio horretan, Euskal Herriko langileen gehiengoa ez gaudela ordezkatuak. Komisiones eta UGT sindikatuek Ego Euskal Herriko langileen 134% bakarrik ordezkatzen dute. Madrileko negoziazio edo Madrileko eremuan, kongresuan lan erreforma honi ezezko argi bat eman behar zaio, baina ez hori bakarrik, ezinbestekoa da, balentasunezkoa diren gai batzuetan ere proposamenak eta ekarpenak egitea erreforma hau zuzentzeko. Noski, negoziazio kolektiboaren estatalizazioari aurre egin behar zaio eta negoziazio kolektiborako marko propioa defendatu behar da. Bertako hitzarmenak izan herrialdekoak edo izan herrialde autonomikoak defendatuz. Baina horrekin batera guretzako bada ezinbestekoa den beste gai bat eta hori da kaleratzei loturik dagoena. Kaleratzeak zaildu eta kaleratzeak garestitzeko ekarpena egin behar da eta alderdiei horretan ere arreta jartzea eskatzen diegu. Esan bezala, Madrileri begira gaude egun hauetan, baina guk oso argi daukago, Madrilen posible ez den hori, hemen Euskal Herrian posible egin behar dugula. Hemen Euskal Herrian posible egin behar dugula, lan erreformaren kontrako borroka horrekin jarraitu behar dugulako, eta lan erreforma patronalarentzat aukera legala bai, baina aukera erreala izan dadin oztopatuko dugulako, borroka sindikal eta sozialaren bidetik, eta beste alde batetik ere, eraldaketa sozialerako burujabetza prozesuari ekarpena egin behar diogulako eta praktika soberanista horretan urratsak ematen jarraitu behar delako. Lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparru bat izan dezagun burujabetza osoa duena enplegu gaietan eta gai sozialetan.